Kaixo Julen, zer moduz? Ondo, ja, programaren martxa hartuta. Hoi da, eta jarraitzeko ni Tolosaldea etorri naiz, ikaztegietan nago, zu nundi zabiltz? Ba, nik Donostiako ahobizi batekin egin dut gaur hitzordua. Primeran, jo, ze kasu ezberdinak ikusten ari gean Euskaraldiko programa hontan, eh? Bai, aberatsa da ikustea, eremu desberdinetako jendea dela Euskaraldiaren parte. Egia, borobila, lanen hasiko gea, Julen? Bai, noski, gero arte. Aupa, traba. Kaixo. Kaixo, arratsaldeon. Berdin. Ondo? Bai. Garazi, kaixo. Egun on, Julen. Garazi Urrosolo, ahobizi, bueno, ahobizi ez da bigarren abizena, eh? Ahobizi diot, Euskaraldian parte hartuko duzulako, Donostiako 11koan zaude, ilusioz? Bai, erabat. Uste dut horrelako ekimenak erabat beharrezkoak direla euskararen biziraupenerako, tamalez gaur egun bizi dugun egoeragatik, eta ilusioz eta espero dut ondo ateratzea. Bueno, Tarba, zuk euskera primeran menperatzen duzu, konta diguzu pixkat nola izan zen zure historia, ze zu ez zea ikaztegietakoa, ez? Ez, ni ez naiz ikaztegietakoa, Saharakoa naiz. Orain dela 8 urte etorri nintzen Euskal Herrira, eta orduan, euskara ikastea, 4 urte pasa izan behar nituen. Eta orduan oraindiken, pentsatzen dut gehiago ikasi behar de, bueno, ikasteko, asko, urte asko falta zaizkitela, baina euskara maila daukana, oso pozik nau. Ba, jo, hemengo hizkuntza erabat barnerauta daukezu, bertakoa. Egiako Euskara Batzordean, ari zara, eta egian badakizu, zer den horrelako nolabait esperimentu bat edo, egitea zer den, ezta? Bai, guk egin genuen esperimentuaren helburua berdina zen, hizkuntza ohituretan eragitea, baina bazeuzkan desberdintasun batzuk Batetik hori belarri prest figura guk ez genuen aurreikusi, beraz, horrek ez zuen parte hartu, eta gero guk egin genuen eragileka. Orduan, 8 astez, luzatu genuen ekimena, aste bakoitzean 2-3 eragilek hartzen zuten parte, eta egin genuen, esperimentua edo eragileko kide bezala, eta ez hainbeste norbanako bezala. Konta iguzu pixka bat ze sentsazio izan zenituen ikasketa garaien eta guzti hori. Bi arazo nezken bat, hizkuntzan, eske ez nun ulertzen, eta bigarrena oso lotsatian nintzen. Orduan, euskara ikasteko garaian, gramatikal eta hoi dena, ikasten nun, irakasle batekin bakarrik gela batean, baina gero praktikan jartzekoan, gehiago kostatzen zitzaidan zergatik, lotxa neken fallo bat o egiteakoan, bestek nei parra egiteagatiken. Orduan, hoi da, pentsatzen dut, denbora gehiago eman zitena, euskara ikasteko. Hoi da, orduan zuri gehien ez zitzaizun euskera bea kostatu, baizik eta euskera hoi praktikan jartzea esango dugu igual, eh? Bai, noski. Uste dut ekimen sozialak eta ekintzara pasatze hori erabat beharrezkoa dela, eta bada hori pixka bat honek aurre ikusten duena, ez? Da pixka bat jendea aktibo bihurtzea eta nolabaiteko konpromezu bat hartzea horren alde, benetan egitetik eta ez hainbeste, esatetik edo, ez? Euskera bestela hizkuntza bezala gustatzen zaizu, polita da? Ba, bai. Nei gainera hizkuntza gustatzen zaizkit, eta bai, oso polita da, eta asko gustatzen zait. Baina pentsatzen dut zure ama hizkuntzatik oso ezberdina izango dala, ez? Ba, bai, guztiz. Ze nere ama hizkuntza da Hasenia, ez da arabe, da Hasenia. Saharan hitz egiten dugun hizkuntza da. eta gero ja dau arabe, ez dakitena, gutxi gora behera bakit, baina ez hainbeste. Eta gero ja gaztelania eta euskera. Hoi da, beraz, hizkuntza gustatzen zaizkizu eta batzuk badazkizu, zati ikastolan baita pentsatzen dut ikasiko dituzula euskeraz gain, gaztelania, ingelesa igual ere bai, ez? Bai, ingelesa eta orain dela 3 urte, frantsesakin hasi nintzen eta 3 urte pasa nituen frantsesa ikasten. Eta orain, batxin bat nago, eta hau, hartu nun frantsesa ikasteko, osea, jarraitzeko, baina utzi dut, ze pentsatu dut oso gehiegi zala nere ikasketentzarako. Zer da zuretzako euskara, Garazi? Bueno, niretzako euskera nire identitatearen parte bat da, ez? Nik uste dut pertsona baten identitatea puzzle bat modukoa dela, hainbat identitate desberdinengatikan osatzen dela, eta niretzako euskera da horietako bat. Eta bada ere, ba, munduari begiratzeko modu bat, ez? Nik munduari begiratzen diot eta mundua ulertzen dut garazi bezala, hau da, emakume bezala, txuri bezala eta euskaldun bezala. Eta bueno, nire ama hizkuntza ere bada, txikitatik euskeraz pentsatu dut, euskeraz egin dut, euskeraz bizitzen saiatzen naiz, nahiz eta beti ez dudan lortzen. Eta bueno, hoixe. Eta lan tresna ere baduzu. Bai, baita ere, bai. Gaur egun, bueno, aldizkari batean egiten dut lan, proiektu hezitzaile batean, eta gure proiektuaren helburua euskera da, eta bada ere bai helburu hori aurrera ateratzeko tresna, hau da, hainbat helburu ditugu, eta gure bidea ero euskeraz egiten dugu, eta nik ezingo nuke ulertu proiektu hau euskerarik gabe. Izena ez duzu esan, baina Irrien Lagunak, ez da? Irria aldizkaria, eta ez da? Bai, Irria aldizkarian egiten dut, bueno, Irrien Lagunak proiektuan egiten dut lan, eta tartean ba, aldizkaria dugu dala gure lanbide edo nagusia. Pixkat atzea eginda, zergatik etorri zineten honea, familia guzti etorriko zinetela pentsatzen dut, ez? Ez, aurrena etorri zan nere aita. Ta orduan nere aita hemen lana nahi zun bilatu eta etorkizun on bat izateko guretzako. Zergatik ba, guk kanpamentu errefuxiatuetan jaio ginen eta horko egoerak oso txarrak dira eta hor ez dago etorkizun on bat. eta orduan horregatik honea etorri zan gure paperak in zituen guk honea etorri ahal izateko eta behintzat ikasketa batzuk izateko. Ze zenbat urte dituzu zuk? Nik 17. Osea, 17 urtetan, gauza pila bat bizi izan dituzu, ez? Baina hemen egonkortu arte? Ba, bai. Bueno, orduan, hauen berri izango duzu, hauek ezagutuko dituzu zuk. Bai, Hemen pixka ekarri bat, bai. ditudan hauek, ez da? Bai. Ia ba, begira. Hauetako batekin egin dugu orain hitzordua. Bi piezaz osatutako puzleak dira hauek, ba, biak dituen bakarra da. Ea asmatzen duzun norekin geratu garen orain. A ber, bueno, ezagutzen ditut pixka bat, eh? Txikitan ere ezagutzen dituen, baina gaur egun harremana aldatu egin da pixka bat. Pentsatzen dut lagunek izango dituzula denetik, ez? Ba, bai, noski. Hemen dazkit lagunak, euskaldunak, sahrarrak, eta, bueno, hoi da. Bakarren bat ezagutzea posible izango litzake? Noski bai, ez? Eta iruditzen zait hau izango dela, ezta? Ba, bai, ondo zabiltza. Mertxe Rodriguez da bere izena, berarekin geratu gara, ondo baderitzozu, beragana joango gara. Oso ondo. Bai? Oso. Kaixo, Pati. Ondo, ondo. Bueno, Fati, zu bea bezala Saharakoa zea, ez? Konta iguzu pixka bat zure historia zu nolatan etorri zinen honea. Bueno, ba, esan duzun bezala, bai, Saharakoa naiz, jatorriz, eta etorri nintzen honea, ba, 5 urte nitula gurasoekin eta anaiakin eta ahizpakin honea bizitzea. Hasiera baten, ba, bizitza ginen Bizkaian, eta gero honea etorri ginen, Gipuzkoa, eta hementxe gaude. Euskera ze moduz eman zitzaizun, Bizkaian nahiz Gipuzkoan? Ba, ondo egia esan, ze nola txikitatik etorri nintzen, ba, ez nekan nola zailtasunik, 5 urtekin etorri nintzen, eta orduan, ba, pixkanaka, pixkanaka moldatzen jo nintzen. Hoi bai, ja Bizkaiatik honea etorri nintzanen, ja okerro pasa non, ze salto handia izan zan, ze bertako euskalki eta hemengoa ba ez dakate antza handik, baina bueno. Eta zuk orain bereizte dituzu edo Bai, bereizte edo mix ditut. bat egiten duzu? Ez, bizkaira zenbaten bizkaira hitz egite eta bestela hemengoa. Mertxe, zelan? <laughs> Ondo, eta zu? <laughs> Ondo, ez zaitut harrapatu, eh? Baina, Ja, ez. orduan zer gertatu zan barnetegi hartan? Bueno, ba, duela urte dexente, erabaki nun barnategira jotea, eta joan nintzen noa eta Gernikara, Errigoitira, eta nere ondoan zeon bertako batek galdetu zidan. Zelan? Eta nere buruak hasi zan, zelan, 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 nun egiten deten lana, zer, ba, no, no, no trabajo, estoy estudiando. Esan zenion. Bueno, barnetegian ze zu euskaldun berria zara, bueno, aspaldiko euskaldun berria, baina euskaldun berria, ezta? Zein da zure istorioa, euskarakin lotuta? Ba begira, nere gurasook etorri ziren Extremaduratik, Cáceresetik, duela 55 bat urte, Bertan jaio ginen anai arrebak, ikasi izan dut beti eskola nazionaletan erderaz. Erderaz eta harremana euskararekin ez neukan ezer ez, zero esaten dana. Jende euskalduna nun ezagutzen. Ta nere lehenengo harremana izan zen, seigarren mailan, asignatura bezala, ama atea, ireki zazu ba, nor da? Bi emakume dira. Izaskun, pa, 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 buruz ikasten genituen bineta horiek eta zea horiek. Nere lehenengo harremana, imaginatu, bueno, kriston mania hartu nion euskerari. Zuen artean kuriosidadea dauket, ze hizkuntza erabiltzen duzue? Guk gure artean jasania ibiltze dugu gehien bat. Eta Bai. ingurukoekin euskera. Bai. Eta etxean pentsatzen dut baita ama hizkuntza, ez? Baita. Zuen ohiturak eta hangok eta hemengok pentsatzen dut oso ezberdinak izango diela, ez? Bai, azken baten beste kultura bat, beste bizimodu bat, ez? Hemengo ohiturak eta bertakok ba, bestelakok die. Institutora pasa, eta han ezagutu nituen lehenengo euskaldunak. Usurbilko jendea etorri zan, orduan hor geunden bi gela erdaldunak, eta hirugarren bat euskaldunena. Hainbat asignatura egiten genituen elkarrekin. Zer gertatu zen, adin horrekin hasi ginen ateatzen. Festa diela, ondoko herrietan, Usurbil, Orio, eta lagun hauekin jun, nere gana zuzendu, edo taldean egon, euskaraz galdetu zeo zer, eta nik kriston lotxa. Uda ailegatu zan, eta zer egin? Londresera jun, ingelesa egitea, edo barnetegi batean sartu. Eta ni, bueno, jende asko jun zan Londresea, eta ni bakarrik, ba, barnetegira. Hautza junda zaudete hona etorri zenetik, zetenetik, edo ez zate itzuli? Bai, bida, justo udala hontan jun gea, udala pasatzea, familia bisitatzea, eta oso ondo egia esan. Orain dela asko ez ginela jaisten area, eta ja bazan garaie. Zer jaitsi zate elkarrekin edo? Bueno, bea ni baino pixka lehenago, bea ekaina bukaeran, ez? Oker ez baldin banao. Eta ni uztaila hasieran. Eta han topatu dezuena, zer izan da? Oso ezberdina espero zenutena, ez? Bueno, gu, osea, ez da lehenengo aldia jun geana gure herrialdea, orduan ja ohituta gaude, baina kriston aldaketa aurkitu izan genuen hor, ta zan, ba, argia jarri zituztela han, eta orain ja elektrizitatea jarri dutela han, eta orain ja ba, askoz errezago. Ba, gauetan behintzat argia dakau, sukaldatzeko bai ba errezago. Barnetegitik buelta, kuadrilla gehienak euskalduna zean, imaginatu, baina hor zeuden ohiturak, hizkuntza ohiturak aldatzea oso zailak ziren. Orduan, ba oso buru gogorra jarri behar izan nintzen, nere buruarekin. Suerte izan nun kuadrillako batek zalako andereño Iruñan, ume txikikin, ume guztiek erdaldunak, bea euskaraz egiten zuen, eta ohituta zeon jasotzea erderaz eta bea beti euskaraz egitea. Nirekin hola egin zuen. Eta horrela hainbat urte. Bueno, hau reforzoarekin, euskaltegira eta junda, eta abar. Eta bueno, buruko mina asko pasa nituen, egia esaten badizut, baina ailegatu zan goiz batean esnatu nintzan, eta hor buruko minak pasa zitzaizkidan zergatik? Jo, esnatzerakoan kontuatu nintzen, ba, ametsak euskaraz egin nitula. Eta ez dezu sinistuko, baina hortik aurrera buruko mina jun zitzaizkidan. Zergatik? Ba, ordu arte itzulpen lanak egin behar nituen hitz egiterakoan. Orduan da, zan lan bat oso kontzientea. Egun hartatik aurrera, ja, traketxo oraindik, eh? Baina itzuli gabe, hasten nintzen hitz egiten. Eta gerora, euskara bihurtu da zure lantresna. Lantresna eta gero zuen talderako nolabait helburua ere bai, pixka bat, umeei ere maitasun hori transmititzea euskararekiko eta ez da? Bai, bai. Ni gaur egun kontzientea naiz, bueno, ba, referente ba geala, bai umentzako eta bai gurasoentzat, ez, familiarentzat. Bion artean zein iritsi zen lehenengo ikastegieta? Nik. Zu. Eta gero lagunekileko garaien pentsatzen zutzako baita izango zala holako apoio moduko bat, ez? Bea hemen Bai, noski, eukitzea. noski. Honea etorri nintzen, ni berez leheno Tolosan bizitzen nintzen, honea etorri nintzen orain dela gutxi ikastegieta. Eta etorri nintzen honea eta beak esan zidan, bueno, pues, bai, hemen montatu be, ez dakit, ba, gazte batzuk elkartzen die, ez dakit ze, eta hala pixkanaka, pixkanaka jendea ezagutzeko eta hala, eta bastante ondo egia esan. Beraz, zu baita anfitriona modun izan duzu hemen, <laughs> ez? Bueno, bai, gainera hemen ikasteetan 4 urte pasa nituen, eta nire orain dela urte bat o bi, hemen ikaste eta gazte talde bat dago. Eta orduan, eskaini zidaten ba, haiekin parte hartzea, eta abar, eta orduan, ba, hoi gehiago lagundu ziten, ba, hemen integratzea eta herriko ba, gauzak, jaiak eta abar, ba, parte hartzea, eta orduan hoi asko lagundu ziten, eta lagun gehiago egin nituen. Orduan, Fati etorritakoan, ba, esan nion, bida hemen kriston jende jatorra dao eta etorri ezagutu. Eta orduan nolabait esateko, zuk jaso duzuna gero ematen saiatu zea, ez? Inpresio hori zabaltzen saiatu zea. Ba, bai. Bueno, bukatzeko eta ja hitz egin dugun denetik, ba, deduzitu daiteke, baina zuri euskarak ze eman dizu? Ba, euskarak ireki dit koloretako leiho bat. Nik nire bizitza erderaz bizi izan naiz beti, beti esan nahi dut, urte asko. Eta euskarak eman dit ezagutzea nere herria, ezagutzea nere kultura, bertso saio batera jotea eta ulertzea zer esaten dute oso handia da niretzat. Orduan nere bizimodu bat eman dit euskaraz. Eta, bueno, bizitzea gaur egun, bizitzea, ba, hitz egitea nere etxean, nere umeei euskaraz egitea eman dit. Peluquería? Bai. Hogeita hamarrak ditu. Bai. Ilek ondo? Bai? Bueno, zuek nun hitz egiten duzue? Pixka gehiago, pegatu gehiago, hoi da, oso ondo. Bueno, Zuri begiratuko dizut. Nei. Nun egiten duzue zuek euskeraz gehiena, zein ingurutan edo? Eskolan da etxen. Ba, nik etxen iten euskeraz, gurasokin da eta aitonakin ere baita. Etxen da eskolan. Ba, bueno, suertez hemen inguru guztien, bai etxen, bai parken, bai eskolan, bai. Bueno, gehien bat etxean, parkean beti gurasoekin eta eskolan da bilerak eta ditugunean, lagunekin, kuadrillan, lanean ere bai, osea, que egia esan, astean zehar egunero ibiltzen dut edozein kontestutan. Eta asteburuetan lagun artean eta aisialdin bai? Noski baietz, bai. Etxen, kalen eta eskolan. Etxen gehiena. Eta kalen ez duzue entzuten edo zer egin daike hori gehiago bultzatzeko, zer uste duzu egin daikela? Ba, euskeraz asko hitzen da hauxe. Saiatu asko ulertzen, gero eta asko ikasita. Ba, bueno, egia esan herri hau, kanpoko jende asko etorria da, orduan gehien bat ikusten duguna da, ba, ea lagundu bultzatuz, ba, eak euskaraz ikastea da, eak mintzatzea. Ba, nik uste saiatzea jendeei euskera zuk hitz egin da, ba, erakustea. Hemen asko deitzen duzu euskera edo erdera gehiago deitzen da? Euskera gehiago. Bai, euskera. Baina batzutan erderaz. Eta hitz egiten ez duten horiei laguntzeko edo euskera gehiago bultzatzeko zer usten duzu egin daikeula guk? Bueno, alderdi batetioken lagundu beraiei eta lotxa eta ridikulo sensazioa eta ba, bueno, sentimendu negatibo horiek alde batea uzten animatu. Eta gero baita ere beraiei esan, ba, praktikatuz ikasten dela eta guk erreztasuna eman praktikatu ahal izateko egunerokotasunean gehien bat. Hoi da, euskaraz erakutsi eta ea baita egin, ez, laguntzeko. Hoi da, hoi da. Pazientzia pixka bat edukita. Bai. Hoi behar da, behar da. Euskaraz hitz egin da bestek haste jenen beste hizkuntzatan, ba, esatea euskaraz hitz egiteko. Zuei kostatzen zaizue pauso hori ematea edo errex egiten duzu euskeraz? Ba, gaztelerazko batekin pixkat kostatzea, baina saiatzea ahal balin bazu euskeraz hitz egiten. Zuek zuen partetik jarriko zue pixkat? Bai. Saiatuko gea. <laughs> Bale, eskerrik asko. Bueno, eta lehenengo urtek ikastolan pentsatzen dut bai izango dela pixkat zailagoak bezala, ez? Adaptazio denbora hori beharko da. Ba, bai, gainean ni oso lotxatia nintzen, eta orduan, lagun asko ez nintzen saiatzen egiten, eta gainera denak euskaraz hitz egiten zidaten, eta nik ulertzen nien, baina en nun egiten saiakera hoi haiekin, ba, euskaraz hitz egiteko. Eta apoio hori pentsatzen dut ikastolan izango dela, ba, euskerari lotuta eta beste irakasgaiei lotuta ere bai, ez? Bai. Eta norbait aipatu beharko baldin bazenun? Alba, Alba aipatuko nuke. Alba aipatuko zenuke. Bai. Ta hau da Alba, ez? Bai. <laughs> Kaixo Alba, arratsaldeon. Bueno, zutzako, bueno, Tarba eta pentsatzen dut beste ikasle batzuk ere izango zenitula baino zure lana garrantzitsua da bere bizitzan. Bai, bueno, azkenen gure lana zan, edozein arrazoiengatik laguntza pixkat behar zunantzat, institutoten orduz kanpo, laguntza hori eskaintzea. Eta tarten tarba zeon bai, eta nik uste dut, ba, bueno, erresa izan zala Tarbai laguntzea, ba, bik herrikok izan da, eta bueno, erresa egin zitzaiten niri, Tarbai laguntzea, bai. Bai, ze zenbat ikasle edo egoten die gutxi gora behera Tarba bezalako? Ba, urtez urte aldatzen doa. Ni egon nintzen urten, ez dakit zenbat izango zien, DBH bat eta biko ikaslek izan zien, ba, bakoitzetik 4-5 edo holako zerbait. Eta kasu bakoitza baita ezberdina izango da, ez? Bai. Hor baita zailtasunek zuk zure lanen izango dituzu. Bai, oso zaila da, bai, 11 ikasle bakoitzak bere historiala dauke, bere zailtasunek dauzke, batzuk hizkuntzakin, bestek materiakin, da, eta horiek denan artean laguntzea, ba, batzutan kaos bat. <laughs> Eta kaos horren barrun zu nola organizatzen zea, edo ez dakit ze esan digu, euskera eta beste asignatura batzuk baita eman barra izaten zituzten hortan, laguntzak gero lagunekitako garaien ere bai bultzada hori behar izaten zuten, ez dakit zuk nola bizitzen duzun hori. Ni egoten nintzen azkenen eskola orduz kanpo, arratsaldetan egoten nintzen, eta orduan koordinatzen nintzen, ahal zan neurrin, orientatzaileekin, eta orientatzaileek laguntzen nindun nire bai, bai ikasle bakoitza zertan edo nola lagundu. Eta gero hortik aurrea, ba, momentun ahal zana. Ikastolatan paper garrantzitsua izango da, ez? Adaptatzeko norbait eukitzea eta ikaslek ere, ba, ez dakit, multzon parte izatea, paper hori irakasleen paper hori garrantzitsua izango da, ez? Bai, nik uste dut bai, ez, justu ni egon nintzen urte betez, eta urte hortan, bi ikasle zien, bik justu ikastegietan bizi zinak eta sahararrak, eta orduan behaientzako pentsatzen ordu horiek, garrantzitsuk izango ziela, ba, hoi, adaptatzeko ordun, laguntza gehiago, jasotzeko ordun, eta hoi, gaineakok herrikok zien, eta nik uste dut, adaptatzeko laguntza hori ez zutela hainbeste beharko. Eta gero zutzako hemen kalen ikusten dituzunen ja erabat integrauta eta satisfazio moduko bat izango ez, ostra, lana ondo egin dut, ze ondo dien euskeraz eta Bai, bueno, nik uste prozesu naturala izan dala. Gero ja 16 urtekin hori izan zan, ba, DBH bin edo holako zerbait. Eta 16 urtekin, ba, gainerako herrikoi bezala esan zitzaien aber gazte taldeen parte izan nahi zuen, eta baietz esan zuen, orduan nik uste nahiko prozesu naturala izan dala herrin integratzea, eta guk gure harremana ere bai nahiko normala izan da alde hortatik. Beno, Garazi, hementxe, Aitziberrekin. Bueno, zuek orpoz orpo jarduten duzu, ezta, euskararekin lotutako kontuetan hemen Egian. Bai, oraintxe bertan hori biok gara Egiako Euskara Batzordeko kide eta elkarrekin gabiltza kasu hontan Euskaraldia prestatzen Egian. Bueno, Aitziber, baina nik nahi nuke lehenengo hitz egin pixka bat zuek hemen duela 2 urte izan zenuten beste esperientzia hartaz, Egian euskaraz bizi nahi dugulako. Zer izan zen egin zenuten hura? Urte asko generamazkin, gauzak antolatzen, gainontzeko Euskal Herriko auzo eta herri guztietan bezala, korrika zala, ez dakit zer zala, baina ikusten genuen beste behar bat zegoela, ez? Hemen, bazegoela jendea euskaraz bizi nahi zuena, eta orduan beste mota batetako ekimen bat, antolatu behar genuela. Eta horrekin lotuta, pixka bat hor garai horretan ere Lutxu Egia ari zan, bere performance horrekin. Bilbon, ez da? Bai, hori da, berak Bilbon egin zuen performance hura, eta bera izan zen gure inspirazio iturri edo, ez? Eta esan genuen, zergatik ez dugu gauza hori egiten, hemen auzoan bertan, auzoko jendearekin, baina benetan, hau da, ez, irudikatuz edo, baizik eta ea posible dugun, 8 astez, euskeraz bizi, ez? Txanda sistema batekin, eta hori gero ja eragileekin hasi ginen, hizketan, eta hori guztia. Pixkat hori izan zen abiapuntua. Bai, Lutxok egin zuen Bilbon hilabetez oker ez banago, ezta? Ba, beste hizkuntzak ahaztu izan balitu bezala, bakarrik euskaraz, eta hortik abiatu zineten zuek, zenituzten, helburuak, espektatibak, eta gero emaitzak ikusita, espero gabeko gauzak ere sortu ziren, espero ez zenituzten ondorioak atera zenituzten, edo? Bai, nik, pertsonalki hizkuntza ohitura batzuk aldatu nituen, baina hortaz gain, niretzako hemendik atera nuen garrantzitsuena izan zen kontzientzia hartze bat, ez? Konturatu nintzen Donostian uste baina jende gehiagok ulertzen didala, uste baina posibleago dela euskeraz egitea, eta jo, hori oso positiboa iruditzen zait, ze gaur egun lehen baina elkarrizketa gehiago ukitzen ditut euskeraz. Gero betiko harreman horietan ba ohiturak aldatzea zailagoa da, eta bueno, hor oraindik badaukat nik behintzat zer egin, ez? Baina bai iruditzen zaidala hori behintzat kontzientzia hartze hori niretzako oso positiboa izan zen. Zuri Aitziber, egun haiek eta gero, aste haiek eta gero, zure jarduteko moduan, aldaketaren bat, sumatu duzu zure buruarekiko? Ez dakit, jende batekin lehen erderaz egiten zenuenarekin orain euskaraz saiatzea, edo lehenengo hitzari dagokionez, edo Bai, bueno, nire ingurunea nahiko euskalduna da, ba, lan egiten dut euskeraz, ze familia, lagunak eta bar, gehienak danak euskalduna dira, eta bueno, ba, euskara ikasten ari dinekin beti saiatu izan naiz, ez? Gehiago igual nire. Jarrera aldatu da ez ezagunekin, ez? Askotan igual erresago jotzen nuen gaztelerara, baina orain ja, ekimenean parte hartu ondoren saiakera handiagoa edo saiakera baino nahiko errez ateatzen zait lehenengo hitza euskeraz egitea. Eta ikusten badet gainera ulertzen nauela, ba, nik segitu egiten dut. Bueno, zuek egin zenuten proba, emaitza baikorra izan zen, gero etorri ziren beste hainbat herri, eta orain etorri da Euskal Herri mailako ekimena, eta bueno, polita da, ezta, zuek abiatutako bide hortatik, gauza handiago bat, eta Euskal Herri mailako bat irtetea. Bai, jo, niretzako pertsonalki, bueno, kristona da, ez? Ikustea honek zerbaiterako balio izan duela eta horrelako esperimentu bat zabaltzea oso polita iruditzen zait. Bueno, Tarba, Euskaraldian zuk belarriprest rola aukeratu duzu, zer espero duzu zuk zure burungan, nola aurre egingo diezu 11 egun hauei? Ba, espero dut nire lagunak nei gehiago euskaraz hitz egitea, eta espero dut aditz berriak ikastea, barneratzea, eta hitz berriak bai, ezagutzea eta barneratzea. Eta usten duzu hemen eragina izango dela, jendea animatuko da Euskaraldian parte hartzea? Herrin? Bai. Noski bai, ez gainera herri txikia da eta dena ezautzen gea eta gainera nik oso Euskaraldia hona etorritakoan, ikastetxeetara etorritakoan, jendea ikusi dut, prest daola Euskaraldia aurre ematea eta euskararekin jarraitzea. Bueno, Garazi, ari da gerturatzen Euskaraldia, hau bizi izango zara. Bueno, pertsonalki esan duzu badituzula zure erronkatxoak. Zeintzuk dira zure erronkak personalak? Bueno, batetik, lehen Aitziberrekin komentatu dugun lehen hitz hori euskeraz egitea, uste dut hori badela aurretik aldatu nuen zerbait, baina oraindikan alda dezakedana gehiago, edo gehiago euskeraz egin dezakena. Eta bestetik, nire punto beltza edo beti kuadrilla izan da, betiko lagun arte hori, eta saiatu nahi dut bertan hizkuntza ohiturak aldatzen. Azkenan hortik kanpo egia da, bai familian, bai lanean eta bai beste inguruetan oso inguru euskalduna dudala, baina bueno, hori da nere punto kritikoa eta ea lortzen dugun. Bueno, eta irakurri nizun gauza oso polit bat, eta huskeria ematen du, baina esango nuke ez dela, ezta? Lehenengo hitzarena beti irribarre batekin, ezta? Eta nik uste garrantzitsua dela. Bai, hori egiako ekimena egin genuenean behin eta berriz azpimarratzen genuen, azkenean, bueno, batzutan ematen du erasotzat hartuko duela parekoak, ez? Berak ez badu ulertzen, ba zuk euskerari eustea. Eta nik uste dut momentu hortan irribarriari eustea positiboa dela, hori, berak ikusi dezan, ez dela, bere kontra egiten ari zena, ez ere kontrakoa, ez? Gainera hori, esan duzuna, euskara oparitzen ari zara ere beste pertsona horri. Oso ondo, bueno, ba, hoxe, irribarre batekin bizi dezagula baita euskaraldia, zure ahobizi paper hortatik, dena ondo joan dadila, eta emaitzak politak izan daitezela, oraingoan ere egian izan ziren bezala. Bai, espero dut, eskerrik asko. Sustraietatik.